Kaixo, kaixo, ez dakit entzuten den, mikroa etzi joan, mikroa etzi joan. Nire zuzenekoa jarriko dutean ere ahotsa entzuten dudan. Let's go. Txuke. Vale. Orain bai. Ah! Berandu entzuten da ez? Edo ez? Berandu entzuten da edo ondo entzuten da? Uf. Zaida. Gustut berandu entzuten dela. Ene. Dena gaizki. Audioa aldatu dut. Bat. Eta bi. Horrela. Eta ea orain uzten didan. Orain bai. Ez da mugitzen bezala. Joe, berriro beste hau zen mugitzekoa. Astu naiz. Vale. Du soinurik egiten. Bueno, gauzatxoak. Ea ba, non nengoen hemen Austra dragoi hontan nengoen, ez? Eta zenbat gezi nituen. Gezi, no, que nunca se decide. Baina ezin dut ezkerrekoarekin ezin dut jo. Oda blokeatzeko bezala, ez? Orduan zertarako nahi dut. Vale, eta gestiak zenbat ditut orduan? 32 bakarrik, uf. Eta geziena hobetzeko behar nuen egiten dudan minak entzeko eta difisil. Ez dakit zenbat gezi behar ditudan, berez. Zenbat... Hemen irabazten ditun asko uste dut. Hemen? Hau zein zen? Reina de la Torre. Hemen ezin nahi sartu. Eta hau zen... Hau zen Terminatorrena. Nik uste hemen lortu ditzazke dela harima de xente.
200 piko. Kontrolak oso gaizki. Egon naiz beste joku batera jolasten. Eta orain kontrolena daukat. Naizela enteratzen ari. Hilda? Mila zazpireun. Orgoikoetaz pixkat paso egingo dut. Eta hemen bat zegoen beltingo bat. Ba. Eta etxera txibiribirin gongon. Eta hau dira 3.000 ia. Eta orduan junda torre txiki batean 3.000. Nicki Minaj. Eta 3.000 hauek jungo dira gezitara. You come back alive. 180. Ez dakit nahikoa izango diren 180. Ze gehiago daukat. Hemen baldut zeo zer hemen usteko. Hau hemen. Un montón de hierbas. Resucita tu cuerpo del estado alma. Bala, ondo dago, baina nik uste ez dudala behar. Oraintxe bertan, eta nola pixatzen duen, pues. Piedra que irradia una luz guía. Papringaos. Atrae quienes tienen sed de almas. Ahora agenda erakartzeko, supongo. Trementina, aplica arma derecha para que arda más. Arma derecha que arda más. Ahora mina emateko eta hori. Encantar. Hau ez naiz erabiltzen ari. Teleskopio ez naiz erabiltzen. Igual hauek izango dira zuaitz hortan jartzeko. ¿Ves? Almas no pesan. Ai. Hemen ez errez. Hemen erabiltzen dudana. Más poder mágico, menos defensa mágica. Hau ez dut erabiliko. PS menor de 30, hau igual. Impacto directo reduce los demás. Uf. Hau bai ikusten erabiltzen dut. A los espectros negros. Ez dakit zer den hori, bine igual agertuko dira orduan. You have a heart of gold. Bazpa. Eta berriz beste 3.000. Igual bueltaxka luzeago bat egin dezaket.
Holaxe. Ezakit, voltilla luzeago bat egin dezakedan. Fragmento de cuchilla, hori ez nahi zoritzen ze ostrazen. Hemen bat zegoen zuhaitz hemen dizegoen, ez? Zuhaitz hori... Hori zen zuhaitzaz. Igual utzi ezak teleskopioa edo hori nola zen. Hemendik igual... Ez nola junda hori. Ba, 1500 ez du merezi honaino igotzea. You scary give Spock give me. A ver. Ze hori ez zu gustatzen. You scary gives give. Ze gustatzen, igual hemen da. Sparkly, happy. Hori gustatu zaio. Eta momentuan ematen dit edo ez. Egin behar dutena da itzuli. Ez du... ez da merezidun, ze azkenean... Junda etorri... 3000. Beltzingoaren ondoan. I can fort. Nuen, ezer suntsitu nahi, barkatu. Zenbat hartu ditzazket?
Pasa gabe. Ez naiz kontatzen ari. Do come back alive. And it... Hello again. You have a heart of gold. Jo, eta beste rematen didan. Altar de las tormentas. Jodid, va. El prostituto. Etxera, etxera, txibiribiringongon. Ui, ui, ui. Hala. Hemen beste badago, ez? Hemen goian beste bat, egiten du un asalto desde Parla. Hala. Hola, xe. A ver. Hau izango da niretzako. Anillo fragante. Usaia dauka. You! Scary, sparkly, much. Give me, please. A ver, zer eman dit. Anillo fragante. Restaurante directamente los PM. Justo behar dudana. Bueno. Zer? Ah, hortze den etxaiak. Salto, salto. Restos de alma. Ondo dago, hori ematea. Ez dakit zenbat diren, 200. Bueno, asumituko dut 3000 behar ditu dela bakoitzean, a ver, senyorak zer ematen didan. Ui, ama. Ah, bale, ez dit hori emango. Ama, 7000. I shall await thine return. Slay, I am here. Hemezortzi mila, ia. Hemezortzi zati hiru. 6.
Llevas mucho peso. Zeta-Hol. Salto egingo al du. Zeta-Hola. Hamazazpi. Hamazazpi arte dira. Bi gehiago. Gutxi gora bera, ez hiru gehiago izango dira. Ja, ezia 18 ziren, ez? 3 gehiago. Goazen ba. Hor tipoa dago. Ez? Hola, shit. Vas. Restos de alma, beti ondo. Ama, mila. Beste bat. Eta 17. Hamazazpi. Na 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 na. A ver, beste toki berera. Hamazazpi mila. Zorion. Beste bi. Ze bat. Bi. Ui, ama. Ondo. Ufa. Justuan. Honek salto egingo al du.
Zazta zartakoa. Eta zurrupatzera. Beste aldera begiratzeagatik. Ai, ama, txamaiti. Konfiantza gehiegi, eta azkenean xasta. Restos de alma ematen diaren, ze bestela. Hau. Zatoz. Un salto. Hola, bai. Mila zazpire un. Arratsalde on zital kon. Hemen nabil laborantza pixkat egiten. Zelantzu. A ber, hau nola zen. Arratsalde on lurralde guzetik ilargi. Arratsalde on zuri ere. Thou seekest then soul of the mind. Mazazpi laurehunda laurogeita hamar. I shall await thine return, slayer of I am here. Oso ondo. Ba, hola, besterik gabe hementxe, laborantza pixat, ze... Arrestos de alma, hori da irabazten ari nintzen, hori ez nun nahi. Zemate zanun behar dudala, ez dakit kontatzen. Soul of the mind, key to Dira life's nahikoa. ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Let strength Destreza be gehiago granted kenduko so the luke, world might baina be ez. mended. So the world might be mended. Resistentzia. Da, nahi dudana, oraintxe bertan. Art thou done? Ea... Izontxonen gana jungo naiz, ustera Hello again. I'm keeping. behar ez ditudan arima bilatzeko gauzaiek, eta dragoiaren kontra berriro. Ea ze demonillo. Hauek ez ditut nahi. You have a heart of gold. Horren aurretik agian, ea igo dezakedan mailaz zera, esango dut. Uztaia, arkua. Eskerrik asko, ilargi. Eta dragoiaren gana, berriro ere, urrutitik eraso behar diot, nik uste dut, a tomar porri hau. Ez da hil. Hau, ez da hil zen. If it be a blacksmith, Behar dut, fragmento de piedra dura grande, eta trozo de piedra dura. Dakit ez da non lortu, oiek, ordun, don't waste my... zakurraren putza. Hori da.
Ez da arima kontua, ze azkenean oraintxe bertan ezakit zenbat ardatu dut. Minutuko 1000 ateratzen ditut edo gehiago. 2 minuturo 3000 ateratzen ditut gutxi gora bera. Ez da arima kontua. Asuntoa da behar ditu dala material ezberdinak. Eta material hoientzako ez dakit nora joan. Egia esan. Behiratu beharko nuke nire kuadernotxoan. Liburuskan. Jokoarekin datorren liburuskan noski. Ea... nola den zati hori. Ez, animen laborantza egin dut pixka bat, baina berez behar dudana materiala da. Laborantza egin dut animena lortzeko behiratzen bat gezi, eta dragoiari nire agurrak emateko. Lapurrarena jarriko dut hemen bitartean, zeren etxai hauek asko kentzen didate. Bai, apuntatu daukat, Zan, liburuskatxoan dauzkat. Bueno, erdi hilda tipa. Asko kentzen didate, ez herri hauek. No. Begiratu haien zona hobea da objetu hori laborantzarako. Bai, begiratu beharko dut. Bino, orain gezi pilo bat ditu dala, dragoiaren gana joko dut lehenengo. Suaren aurkako zera jarriko dut. Suaren resistentzia ematen diana jarriko dut. Eta dragoia hemen... Mira. Zorte pixka badaukat. Mira, ze pena. Imposible cargar, llevas mucho peso. La madre que lo fundó. Espero dut. Behen hemen dragoia beste aldera egiten du. Eta neri iruditu zitzaidan
Corre de insensatos. Eta pixa bat hurbilduta. Ojo, horre eman dituta. Aupa, arratsaldeon. Ezpata berreskuratu dudan. Ez. Ez dakit. Ez dakit ematen ari diodan, siquiera. Ezpata ez egon. Eta gaina hemendik zite ostrak endu behar diot. Ni media. Ah, bai, ez, osea ez. Begira. Hemen? Nik uste dut hartu nuela eta jaso egin nuela. Edo akaso galdu, deskuiduan. Bueno, ni hemendik igo naiteke. Real life, ni hemendik igo naiteke. Hemen ez, tipo hontan, tipo honek, ematen zidan edo bekoa. Bera ez naiz jungo dragoia hor dagoela. Gauza, zenbat kendu diot dragoiari, ni media. Ojo, Ba, bai, eman dit. Bi aldetatik ematen dit. Bai, bai.
Jesús, eskerrik asko ilargi. Hau zer da, el boletus? Oh, it's you, is it? Bai. My father is up above. Well, what's left of him anyway? Bosa. He's transformed into a fiendish demon. Pentsatu nuen bosa I dragoia began zela. this quest in a search for truth. But it seems I was a fool to even try. Please, kill my father. In his degenerated state, he can only bring peril to the lands. This key fits the Boletaria mausoleum. Inside the mausoleum are my father's two swords, Soulbrand and Demonbrand. Ba, mira. Use them to bring an end to this madness. Ze, bai, hilda, Boletarius. Eta hemendik, ematen diot. Hemendik ez diot ematen, tu. Ezin dut gehiago igo. Ezin dut gorago begiratu. Dago toki bat tipo honi emateko. Ez dakit jarraitu arriskatzen edo jarraitu aurrera. Edo hil dezakedan gero. Gorri bat. Zer dauka Boletusen armadura, o bihurtu da gaiztoa. Bat gehiago. Eta etxera. Boletu zen, ez? Lehiorik hau daukan gelak. Espada rúnica, imposible cargar. Yo no quiero espadas rúnicas. Ez. Bueno, legioa baditu, bino ez emateko moduan. Beste zerbait dago. Gora joan zaitezke, baina... Gora nora. Aruntza ez. Ni guztut aruntza ja bosa izango dela, ez? Gorago... Esan du bosa. Esan du bihurtu dela deabru batean alboetatik, bai bino ez dago aukerarik. Ez zer ikusteko. Ez du traspasatzen. No hay bug.
Orduan asuntoa da. Jarraituko dut aurrera. Haupa norbait. Espada runika hemen. Ezin dut eraman. Merezi du. Haupa tefe. Merezi aldu espada runika. Dragoia hemen dago. Magiazkoa da. Ja, que le den por el culo. Ba... Dragoia gero kutziko dut igual. Eta aurrera jarraituko dut, a ber... Hemen datorrena zer den, edo zein den, edo nor den, edo zergatik den, edo zenbat den. Qué miedo, ¿no? Hirurogeita bederatzi. Landare. Seinalea da. Bolita. ¡Oh! Adordun, boletu zen aita. Erotu zaigu. Pata polita. Viejo rey Alant. Uy, ama. A ver, magiak ditu. Su prima. Tu Son Goku, Barkatu? Gehiegi. Atoz. Uf.
naiz hitz egiten ari, baina oso kontzentratua nagoelako, Hori azkar etorri da. Ror. Segi. Wow. Viejo. Viejo. Mandito va. Oso hurbil nago. Egin eztanda. Egin eztanda. Egin eztanda. Egin eztanda. Egin eztanda. Hori. Egin eztanda. Bihotza zutan, Alant. Adelante, elegante. Estanda, motel. Estanda, mesedez. Ez dakit zergatik juntzaidan aruntza, Bai? Diaded? Diaded. How
did you defeat my precious demon? Zer. No human has an appetite for souls such as you. The rest is up to the Old One. If it is to be, then you shall be beckoned. ¿Qué dice? Nork hitz egin dit. Aize beldurra. Thou seekest soul power, dost thou not? Then touch the demon inside me. Soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Ez dakit merezi duen Granted, so the world might be mended. energia gehiago, erresistentzia gehiago bai. Pixu gehiago eramateko eta gauntlet jartzeko hori behar dut. Zortzi izango dira 3 gehiago. Dena erresistentzira. No sé yo. Erresistentzia eta indarra. Bai, ze demontre. Oh. Art thou done? Mean that Ekin bada gehiago honekin. thou then soul of the mind, Ui. key to life's ether. I shall await thine return. I am here for thee. Beste bat. Eta saiatuko naiz dragoiarekin, Thou then soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its Superfuerza. vessel. Let strength be. Art thou done? Eta gelditzen direnak. It's in trade with your soul. Gezitan. Do come back alive. 240 gezi. Un demoníaco impostó los segadores de la torre fingiendo ser el viejo rey, la verdadero rey mora con una bestia antigua. Zagin norkitza egin didan, eta zer esan nahi zuen, baina tira. Eskerrik asko animoengatik norbait irakurri ditut, baina, bueno. Hemen zerbait bat dago, ikusi aldezaket hemen... Zeo zer, nada. Eta jetxi naiteke dragoiaren gana. Ez ba. Sí, hombre. Nuen hau zertako berriz. Zin baute zer ikusi eta zer. Bu. Aurrekoa berriz. Eta ea... Igo gaioa da ez jaitsi gaioa izan beharko luke. Karen, zot.
Bizirik nago, nintzen oroitzen. Ez detena probatu da. Alan tortzegon ez dark nahizuelako, ez hor ataskatu gelditu da, ez da. Ez dintzun ez erregin. A ber, nahiko alda hau igotzen baldin badut guanteletez behingoagatik, eskutan zerbait eraman. Bazen garaia, bira. ¿Listo? Asko kentzen dute hauek, Zerri horiek. Arma arrojadiza no quiero. Bi, hiru. Bueno, sentitzen dut biak erori gara eta agur. A ber. Objektu zeukan nik ez dudana nahi da trozo de piedra dura, hori bai nahi dut. Hau ez. Soltar, draga arrojadiza secreta soltar, ez dut nahi daga arrojadiza secreta. Sí. Benetan. Mierda. Uy, ama. Hace salto horrek. Tuta dragoia. Judas. Junin alda. No. Benetan. Dragoi gabe gelditu naiz. Dragon! Dragon! Benetan. Ostratxo. Nazka. Nazka. Engainatuta sentitzen naiz. Dragoia nor zen.
Dragoia non da? Sí, hombre. Llevas mucho peso, tú sí que llevas peso. Cerrero hartu dut. Ah. Nik ez nuen nahi. Trozo de piedra dura, geldituko naiz honekin. Honek ez dute pixatzen. Dragoiarena izan da... Sekulako zerrikeria, Ez nekien eren zuearena. Ba, orain badakigu ezin ditut bota. Ezin ditut gaizki batzuk bota. Benetan ezin ditudala gezi batzuk bota hemen esan, gezi batzuk. Uste ezin dituzula bota ekipatuta dauzkazulako. Enazail! Orain bai, eskerrik asko. Agian. Piedra dura pura. Pura dura, piedra dura, dura. Dura que dura. Hemen den hartu dut. Egian. Guztiz, egia izan da. Egia da. Hemengoa hartu nuen eta euskalo bota egin nuen igual. Eta hortze egon dragoia, Alma de soldado legendario. Ona kondairetako eroiak iritsi dira. Jesusen bat kondairetako zenbat iritsi dira. Iritsi dira. Men beste bat bazegon, piedra de ojos efímeros. En fin. Dragoi gabe gelditu gara. Dragoi gabe gelditu gara. Lastima. Hemendik botatzen banaiz, hiltzen naiz, ezta? Bueno, bazpara ez gera botako. Eta etorri naizen tokitik itzuliko naiz. A ver, hartu ditzazket batzuk. Imposible cargar ya es mucho peso. Batzuk eman orduan, batzuk. Batzuk eman, 50 edo. Enazail. 11.000, Triqui, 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 tri. Triqui, triqui, triquita. Triqui, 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 tri. Triqui, triqui, triquita.
Hamaika mila. Hamaika mila. Ai, Jose. Txorakeriarekin. Thank good I was... Espada runika. Ez dut hartu eta. Zergatik daukat hemen espada runika, ez badut espada runika hartu. ¿Qué dice? Ez dut hartu. Igual bi zeuzkan, eta bat hartu dut. Bueno. We are indebted to you, Oso ondo. for you fight on our behalf. Eta esan zenidaten ezpata. A ber honek daukan. Thank I was... Coger objeto. Non egongo da? Hemen. Hain runika esen izango, si hay otra igual. Ez ba. Zein zen gomendatu zen eiatena edo? Flamígera, espada de 2 manos. Christian. Hauek ez ziren izango, ez? Ez. Rompe maila. Hemen goren bat izango zen, baldima daukat. Olakoren bat zen. Edo hauetakoren bat igual. Ez dut uste. Arco blanco. Arco blanco. Ah, magia aquí no. Bueno. We are indebted to you, for you fight... Bueno, lehenengo biak pasatuta, uste ulertzen dut. Eta... Orain, urrengora edo ez dakit. Ez dakit zer egin dauzkadan... Resistencia a los cortes. A ver, hobetu dezakedan. Ezpata bastarta. Edo beste horietakoren bat. Aplastante. Behar ditut fragmento de piedra gris eta trozo de piedra gris. Del dragón. Eta hau behar dut. Piedra dura lortu ditut asko, baina piedra dura grande eta fragmento de piedra dura falta zaizkit. Don't waste my time.
Ba, ez dakit, igual beste momentu batean begiratuko dut. Eta 11.000 hauek igual kobratu egingo ditut. Zenbat ziren, 20.000 behar nituen. Hogeita bat mila. I shall await thine return, slayer of the... I am here... Hogeita bat mila. Ikusi ezaket zenbat ematen duen bakoitzak. Jarri itzazket, ekipatu itzazket igual. Eta hola denak kontsumitu batera. Famoso. Eta hola 20.000 iritsi eta behintzat Guztakit iritsiko nahi zen. Lau mila zer egiten du, gehitu ni eman aurretik. Bale. Ay, la Virgen. I shall await thine return, slayer of demons. Justo. I am here for thee. Thou seek then soul of the mind, key to life's ether. Potentzia atake ez da gehiago igotzen honekin. Destrezarekin ez da ere. Igual da maila hontan. Igual, ez batzutan ez da igotzen. Me están engañando. Vitalidad hau asko igotzen da, igotzen baldin badut. Hori da ez daukadalako, ez? Hasieran gutxi edukita asko igoko da. Baina guzti hauek ez ditut ez zertarako nahi, ez sortea hori zakit zer den. Igual erresistentzia egoko dut berriz. Bai. Eta orain, hau amaierarako, horregatik igotzen ari naiz erresistentzia. Hombre sombrios ez dakit. Eta hemengo zerrikeria hau ere berria, ez? Osa, bata eta bestea. La iglesia rinde culto a un ídolo que imita a la reina, dando esperanzas a los prisioneros, pero la maldad que se encierra entre los muros basta para acabar con su débil consuelo. Daramat ordu eta 20. Bueno, behintzat bisitatxo bat egingo diot. Bostak arte edo. Eta bisitatxo bat egingo diot. Zati honi. Era berean uste dut aztu dela hau ekipatzea, ezta? Ze guai ez?
Mendik ezin nun jarraitu, erori egiten nahi zelako, ez derezera, puede ser? Hau hautxita zegoen, eta gargola batzuk ekarri nindun duten, ez? Eta... polita, tokia. Zer da hori? Te grazia jartzen dula, consuelo, pero aquí suelo no hay, Hau, suntxituko da, edo euskalo. Hemendik gauzatxoak, hemendik ere bai. Hori, ze? Hori etorriko da, nire bila orain. ¿Qué pasa, monstruo? Horako gehiago daude, seguro eraso egiten didatela. Igual da... Eraikin hau ezakizela puntu suposatzen dela direla. Uy, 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 ¿a dónde va? Ez nago ikusi. Erotu da. Erotu da, txikito. Bueno, ez diot gauza handirik kentzen. Barkatu. Ai, borobilari eman diot. Borobilari eman diot eta... Bueno. Mugimendu bikaina. Nuen hau erabili nahi eta nahiago dut hau erabili. Horregatik da, dena. Bueno. Ah, mira. Laurogeita hamar. Inoiz baino gehiago. Ba, nik ere ez dakit. Zer diren, ez? Pixkat... Teilatu batzuk, ez? Nola baiteko... Ostra, txo! Jetxiko altzera. Ezin naiz horren bila jun. Eta pitoik ere ikusten hor beste badago. A ver. Hemen alboetara jun naiteke. Ez. Hori altzen dena. Xater... Ostra, emate dute... Iratxo berdea, ez? Xat... Spidermaneko iratxo berdea emate dute, ez?
Especia vieja. Hemen ze itzal polita dagoen. Neongo da, zerri beren bat. Hor badago beste bat. Nek nora narama, eriotzera, berriro ere. Totalmente, iratxo berdea. Heroi famatua. Horra ere beste silueta arraro bat dago. Hemen zer. Hori suntxitzeko izango da igual, a ber, hemen. Ze, Nik ere badakit hortara jolasten, Ze, agur. Osa, nik ari baino gehiago kentzen zidala. Tokia ulertzeko ere, nahiko zaila ez. Piedra luz lunar, hori izango da beste hobekuntzaren bat egiteko. FPS-ak jaisten dira, hemen. Pixat, Ghost and Goalseko pantalla bat irudi nola baita, baina irudimentxotan rekreatua. Ghost and Goblins edo lako hostienen bat. Agora. Gora et labora. Latriako dorrean. Zer? Hemen tramparen bat. Rentzuten da zerbait. Hor badago silueta bat baitare gargola batena. Osusko zerbait kalizta. Zerbait hautsi dut, baina...
ezin tirokatu. Ez da ezer. Hor goian beste zerri horietako bat. Zutan beste bat. Alma de soldado desconocido, eman dit. Horrek igotzen dizkit zerak, ez? Bira. Hor, hau bizirik dago. Atoz. Dexente kentzen diete. Alma de soldado desconocido. Beste bat ere badago hor goian. Ikusten al nau. Ahí la Virgen. Bueno. Hemen badago zerrikeriaren bat. Hemen badago aipatu ezinezkoren bat. Ui, ama, hilda sustoaz hilda. Gora eta behera. Ixo. Zer da. Horako inventuak iteari. Nahikoa da. Zuetaz, inoiz ezin naiz tido. Hemen zeo zer mugitu behar da. Bole. Monstro bat edo zer da hori. Edo bihotza, ez? Bihotzaren soinua egiten zuen. Gain zegoen behar dut. Beste aldera? La Virgen. Eta hortik gora. Ez dut uste iritsiko naizenik.
Hemen eriotza besterik ez dago. Tibera a la berga. Eta hortik igotzeko ez dut uste aldenik. Orduan, zertzegon egan hor iskinan. Osa, nire gana etortzen saiatzen igual. Gauza da, dagoela zer. Ez? Hau beste bide bat da, berdina. Eta hauek... Zer da more hori, zergatik joan nahi dut, eta zergatik ez dut joan nahi, eta zergatik uste dut hau dela... Hau izango da bera jaisteko gora igotzeko, edo trampa bat izango da ezertarako balio ez duena, eta hilko nautea. Bueno. Hemen zer dago? Ez nahiz oroitzen zer zen more hori. Zer esan nahi zuen more horrek ez dut oroitzen. Bueno, arriska gaitezen. Ez errez. Hor tipoa dago. Hey, ¿qué pasa, loco? Are you here to fight the demons? If so, then help me escape this place. I am on your side. I have come to face the demons. Ezin ditut hartu gauza hauek. A ver, Sauron. Sí. Beste vuelta eta gira. Thank you. I will remember this. I am certain we will meet again. Vale. Eta orain zer? Aha. Akaso hori zen asuntoa, baina... Zer egin dut, galdu. Bat edo bestea igoko alda. Bat igotzen bada beste jetxi o ze den montre. Ai, eta bestea galdu dut. Ezta, han bat zegoen beste bat, bat zegoen beste bi, igual hori zen. Eta orain has muerto. Osetzegon. Zen oraino. Beste zingira tetriko bat ez, mesedez. Gauza horiek zer dira, mugitzen diren zerrikeria horiek. Opa. Ez dirudite min ematen dutenik. Baina hor badaude gauzatxo arraro batzuk. Ui, amatxo maitie. Euro bat kendu diot. Bi aldi zakatu behar ditut.
Beste... Hor badago beste bat. Txikiagoa dirudi. Hau handiagoa. Mugitzen da, baina uste dut ez dula min ematen. Itxusiak badira ordea, hori zer da? Txikito... Olako bat aurkitu, nun aurrekoan... Hor, ataskatu da. Merkurio. Zertarako da Merkurio, igual magiarekin edo, horako zerbaitekin edukiko du zentzua, ez? Magia hobetzeko edo. Anillo fragante, hori da leno lortu dudana. Pozoia. Merkurio pozoia ematen du. Very fitting. Hau izango da, metorri nahi zintokia edo berriz igotzeko, ez? Hau edo bestea. Berriz igotzeko, bainan. Hemen igo nahiteke. Ui, ama. Zer? Hau zer da, itzatrap? Ez da ezertarako, ez da? Erortzeko besterik ez da, ez da? Ez di joa inora, ez da? Dorronen gainera ez behintzat. Ui, ama. Handik igotzen nahi zona. Mesedez, igotzeko toki bat behar dut. Ni igo ninteke, real lifeen. Ona. Arazori gabe. Baina, bueno. Hor zerbait ikusi dut. Vale. Hey. Ez naiz fijatu zertzen, sikiera.
Hor badago beste zera bat. Mendik igo naiteke? Ez dirudi. Horren pentsatuta pozoia bada eta merkurio hauek ematen badiate, igual pozoitzeko aukera daukate horiek ere bai. Dago hemendik beste zeo zer ez dut oso ondo ikusten egia esan. Beste soldadu famatua. A ber. Dauna, ezki. Hemen jende gehiago, dena muralismoan murgilduta, gorriz margotzen dena. Mugitzen diren beste gauza gehiago, bira, dena gorriz margotuta. Ez da, txintik ere ikusten. Hombre! Gorriz dago, Espezia freska. Hoi gorriz egon, Eskerraka albo zarrapatu duen atzeko zaurrera. Bere bakarrik hilda. Hau ertaina, hau ondia baita ere. Justo bizitza batera gelditzen dire horiek. Fija, zenbat kentzen diedan, Hori, naiz fijatu. Behintzat hau bakatu dut. Hemendik ezin dut aurrera jarraitu. Hemendik etorri naiz, hemen azpitik, eta hemendik aurrera ez dago gargolarik, hemen bai. Gargola hau, biziri dago. Eta beste bat uste dut badagola eskubian. Me está vacilando. Horror. Hola, bai.
hori ez dut ikusi. Hau mugituko alda, hemen egongo alda, gora eta bera jaisten den hori. Takit. Eta zer mugitzen, ez da zer entzuten. Bai. Bueno. Hemen bazegoen zerbait. Bazegoen, entzunda. Txunda! Bostak ja, Bostak dira, eta nidorretan galduta. Gordetzeko aukerarik gabe. Gordetzeko aukerarik ez. Gargolen munduan. Gordetzeko aukerarik ez. Gargolen munduan. Entzuten zaie, entzuten ditut, entzuten zaituztet, ze ari da. Zenbat ziren, 2 ala 3. Noen hortik igo beharko nuke. Ui, ama. Zer da hori? Aurpegi ederrak. Barra. Bai... Nola dira? Zer ematen dute? Nola izena dute? Zilarrezko arraiak, ez? Pececillos de plata. Zilarrezko arraiak, nik uste, direla. Horre entzuten dut besteren bat, bueltaka. Hida eta bida. Hauek ez dira bizi. Leno ona, etorri naiz da. Ez? Hor dago hasiera. Baina, ni ona etorri naiz, eta hemen zegoen... monstro hori edo bihotz handi hori o lo que sea. Eta orain ez da egongo. Eta azpian jetxi ninteke. Ez azpiko zatira hemendik etorri naiz kanpora. Orduan jetxi naiteke erdira. Eta egongo da, holako zerrikeriz beteta. Horregatik mugitzen ziren toke batera gelditzen direlako, pues kasi korrek seguro pozoitua dagoela hori, edo peste o pozoi o alguna porcallada. Hiru toke behar ditu dalako, ez ziren hiltzen.
Tontoani nintzen, nergela. Horrele beste bat. Bazpa, akatuko dut. Ui, ama. Zagit zartu dudan. No sé qué de la avaricia. Alma del héroe descerebrado. Ah, celebrado. Hemendik ezin dut pasa, bai. Da, etorri nahi zen tokia. Buelta oso eman dut. Baina ona ezin naiz igo inolaz. Ordun. Nora jo behar dut ba. Zer ireki da ba. Hor fondokoa ireki alda. Ez, hortik etorri naiz. Igual gora. Osea, aruntza joan naiz, hemendikan ezin nolako jo. Hemen gotxi albo batean zegoen itxita zera gorri batekin hemendik aurrera. Hemendik etorri naiz eta ezkerreruntz irten naiz, onuntza, ezkerreruntz hortik irten naiz. Vale. Eta hemendik ezin nun pasa, igual orain posible dut pasa. Hanekien hemen zeo zer egongo zela. Orduan. Urrezko eskiletak, Edo, bueno, behintzat horiak. Ostra, du. Hau ere gorriz, Klin. Gorriz esan nahi du ez direla berriz agertuko horiek, ez? Baina, jo, bi agertzea ere zerria. Bueno, bititxiko gara agora. Ze beldurra, Han badago zerbait. Buelta emango dut. A ver, zerbait dagoen. Bai. Especia vieja. Vieja tu. Zenbat dauz gelditzen zaizkit? Ez
ditut ikusten, oso ondo. Bueno, ba, nik imaginatu dut hemen bosen bat agertuko dela edo zerbait, ez? Hemen zer dago? Edo gela bat, edo pasadizo bat, eta hor badago zerbait, hor berdea ondoan. La bossa nova, quizá? Bueno, saiakeratxo bat emango diot. Baina nik uste hemen utziko dudala. Devorador de hombres. Uy, ama. ¿Qué anda? Etxiona, koldarra! Txia Ganondorf, Ondo ni joan, eta... Zakurraren putza. Xakurraren putza, Tupac Xakurraren putza. Bueno. Noruntza zen? Utziko naute ez, pakean edo ez. Jarraitzen naute asko. Etxai handiena ni neu nintzen. Etxai handiena ni neu nintzen. Etxai handiena la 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 la. Gainera aurrean ez dakit hainbeste, baina isatxan zuarekin kendu diot pilo bat, ez? Eta betetzen zen zuz. Osa, igual zua, bueno, zua trementina edo hori. Gorrikote ez da agertuko berriz, ez? Gure gorringo maitea. Que vienen los rojos. Uy, bala ostra, tú. Baina gorriak ez dire agertzen berriz. Utzi jarraitzeari. El devorador de hombres.
Ese. Jodido. Ese es. Koldar, come here. Hor dago. Non dago, non dago. Ai ama. Mira, mira. Ahí da. Barkatu? Ah, beste bat agertu dela. Oso nama denkatua. Boh. ¿Hil nau? Ah, bien artean. Bien artean. Tiriti, tiriti, tiriti. Begiratuko dugu aber zenbat kentzen dien arkuak. Eta ea arkua den berriro ere. Hemendik ez da. Zenora. Hemendik ere zen. Hemendik.
Lástima. Jarraitzen haute oraindik, Eta gorringo hor jaisten da. 73 gezi. Noraino jaisten zen zerri hau? Espezia zertarako zen? KPM, vale, hori ez dut nahi ezartako. Espedia freska magia horrezko edo Spice ondo usaintzeko. Vale, pues horiek kendu beharko ditut. Badute eraso bat akatzen nahuela edo kentzen diala kriston bizitza piloa. A ver, señor. Ronaldinho. Buf, antzeko, ¡Ah! To the shit. Nik uste baiet, Goete nada. Hello again. Hello again. Escoger es dejar. Coger es dejar. Hau fuera. Hau fuera. Piedra. Estado de alma. Utziko ditugu hemen. Ez ditut behar. Agujita de orientación. Agujita de aquí. Ez dut behar. Cógetelo, güey. Oh. Horiek ez dira behar ezertarako. Estoke guardamanos. Pixuta. Zerrikeri. Máscara de oro.
kaskoak gehi ematen du. Fragante... Ez ditugu behar. Zenbat lortu ditut. Anillo de la avaricia. Obtienes más almas al matar a tus enemigos. Utziko dugu. You have a heart of gold. Ez Let dugu them take it utziko. from you. Más almas, claro. Eta orain, ingo dut laborantza pikin bat. Ojo, avarizia, Mira, gorri agertzen da hor. Eta dira, 3.000 lortzen ditudana. Eta avarizia honekin, zenbat lortuko ditugu. Avaricius! Mira. Restos de alma ez dugu nahi. Avaricius. Bueltatxo hau emateagatik 3.000. Katzu, torri. Torri? Beam! Irumila bosteun, ez dakit zenbat zen, 3.100 edo lako zerbait lehengoa. Bueno. Gezi batzuk erosteko nahikoa eta soberan. Lo geratu naiz, lehen dragoia azkenean zer? Ba, dragoia eta paso egin dut, jun naiz. Aurrerago eta aurrean agertu da, ez dakit nola, aluz, errege faltsua edo dakit zer, eta errege hori akatu egin dut. Zen demonio bat eta itzuli naizenean dragoia ez zegoen. Orduan galdu dut nire aukera dragoia akatzeko. Eunda 65 zergatik ez. Do come back alive. No problem. Your business. My friend. Orduan, dragoi gabe. Dragoi gabe gelditu naiz. Eta pantalla ontara etorri naiz. Latriako dorrera. Eta, bueno, iritsi naiz hemengo bosera. Nola zen? El devorador de hombres. Eta agertzen dire bi. Hasieran bat bakarra zen, eta gero bi agertu dira, y me han hecho trizas. Dorrean mierda hori bota duzu bera. Hori bai erdi ikusi dut. Hori, bai. Bota behar nuen beste mierda bat bota dut bera. Eta suntxitu dut. Ez dakit. Horrelako bitxoz beteta zeukan gauzatxo bat. Eta orain, hemendik igo naiteke. Eta hemen bosa dago. Edo bi bos daude, más bien.
Salbatu dudan tipua igual dago Nexoan. Noxe. Eta tipo horri atzetik emango diot. Bazpa. Hor giratzen da, ez? Gutxi gora bera, non giratzen da. Gire ese señor. Oso ondo. Espezia freska ez dugu nahi. Ezertarako hau fuera, hau fuera. Eta orain behar dudana zer da? Honek bizitza ematen dit a los espectros negros o especiales negros. Anillo de regeneración izan daiteke Cortes. La rata lista. Jarriko dut. Hau? Ez dakit hobe den, Igual nahiago dut. Jarri behar nun trementina beltza. Hor, bira. Erbixu. Nos pegan. Egan bosetan ez da zora bigarria motela dela, gogoratu tibila hau jolastu zuenean. Ez egia esan oso erabilgarria ez da. Nos pegan. Tu. Inline? Ona haute iskinaren kontra. Gelditu da hor nahiko tonto. Eta bastante kendu diot. Baina nik uste dut ezpatarekin hobeto dela. Gauza da hemen zer erabili dezaket bestela. Resistencia a los cortes. Reduce lo demás. Lo demás zer da. Reduce los
daños causados por los impactos directos y reduce los daños de otros... A ver. Confeccionado con pajas. Incrementa los daños causados de los impactos directos y reduce el daño de los otros ataques. Ah, vale. Ez hori ez dut nahi. Kontuz erregenerazioa pentsatzen nuena, baina azkarragoa da. Behintzat hor bueltaka egon da. Este saiakera bat emango diogu. Utzi pakean. Pentsatzen zenuna baino gehiago igotzen du. Bueno, azkenean gauza da ez dutela jotzen hauek ez dutela jotzen oso segido da gehiago jartzen dira zure gainean eta egite dizute konbo bat. Jotzen zaituzte eta altxatzen zarenean jotzen zaituzte berriz eta zurrupatzera. Oso leku estua da, bai. Bai. Claro, arkuarekin apuntatu behar diet. Ostra, hindu amago bat hor. Gero arte. Ez duzu jarri resina. Ez. Zergatik apuntatzen dion buztanera. Uste dut kentzen diola gehiago suarekin igual.
Hau World of Warcraften deitzen zen kolumneatu. Bat jetxi da. Bueno, pazientzia. Informatikariaren zientzia. Ez diot ez da bat eman, Bueno. Ez duzu jarrera, zergatik apuntatzen dugu guztana, bale. Ezer berririk ez. Seiak arte esan dut eta berri saiatuko naiz. Baina... oraingoan igual ez batarekin. Hala, zipakean. Buztanean ematen nionean ustut gehiago kentzen niola, Ustut esan dizudala, baina bada ez bada. Egia esan, ez dakit. Baina posible diozu apuntatu buztanera edo gorputzera uste dut. Ay, el bicho. El bicho. Lehenengoari kexatzen geratu da lurrean. A tomar porriao. Ona!
Ona. Ai, bueno. Ez dakiden eskaileretan bera nagoela, eta ezin dio dala batzutan ez dio hartzen, ez daki nagon korrika, osea, gehiegi mugitzen naizen eta ez dion ematen bizkarreko ziztada hori. Edo ze demontre den. Bueno, no problem. Eskaileretan ez doa bat ere ondo, lastima. Joko berrietan ez da ere oraindik, oh yes. Bueno. Arkuaren ertzean giratzen da. Hori ez dut nahiko. Ai, zenbat eskilara, nork diseinatu du zerrikeri hau. Ah. Wiggy. Tomar por culo. ¿Il now? Non lortu daiteke trementina gehiago? Hori farmeatzen da edo erosten da? Non erosi dezaket hori? Devorador de hombres. Baina devorador hombres da roi izena eta bizena, bai. Bazegon pertsonai bat hor garai friki hauetan telebistakoa Devora hombres. Olako zerbait. A ver. It's simple. Devorador de Just hombres roi bring izena eta all the bizena. trade with your Zuk baduzu. Trementina. no interest, eh? I can Tremenda tontina. Oh, I'm keeping. You have a heart of gold. Devora hombres hori. ¿Qué pasa, pavo? I swear that I will catch that blasted. He fooled me and kicked the honorable one down a I lost my nerve. Transen ez da edo travesti arraro bat, ez dakit. A warrior from afar, are you? May you enjoy victory in battle, Umbasa. Ez dakit. Ez dakit, ez nahi zoroitzen zertzen. But among them, he found, could this too be a son? Ez dakit zen parodia bat edo nahi zoroitzen. Horoitzen naiz, ez dakit, garai hartan ez personai pila bat agertzen zirela.
Ziren Rappel, Dinio, Padre Apeles. What is it? Are you still begging for... Ah, it's better than having you... Aprender hechizo. Curioso. Broma demoníaca. Hau da fedeana, You have your... Antzekoa da. I am fully prepared. Boletarius hilda. Bueno, hitz egiteko bakarrik zen, ez? Eta honek zituen prezio batzuk oso... Oh, I've not seen you. I have. Ez, honek ere trementina, ez dauka. Anillo fragante. Zenbat aurkitu ditut, ja. Well, do as you please. Joe. Non erosi detzaket hori? Edo farmeatu daiteke trementina? A ber. Behiratzen nahi naiz manualean. Bueno, manualarekin zetorren liburuxkan. Ez dakit ez da ere Debora Hombres horrek ere zer egiten zuen. Zein zen bere asuntoa, baina nik uste dut zela garai hartan saiatzen zirela pertsonai alik eta, bueno, pues arraroenak edo eramaten telebistara audientzia lortzeko. Arimak, no seke... Eta ez dago konsumibles edo horrelako zerbait. Ez da gerten. Weapon Guide, Merchant... Baina ez dakit presentadorea zen, aurkezlea zen, ez nahi zorrit. Dreglin Merchant... Trementina nola izena du euskeraz? Osea, inglesez? Arrow Shield... Firebomb... Pues... Turpentine... Turpentine dauka Dreglin Merchantek. Moves to the next stage when you beat the major demons in 1-1 and 1-2. Behind the Dogs. Gauza da, zenbat balio du? 500. Mila bostean pasatzen da Telecinco lan egitera, reporte colaborador del programa satírico Caiga quien caiga, que hasta ese momento solo había tenido entre su equipo caras masculinas.
Wikipediak hori dio. Caiga quien caiga, jo, pues garai hortakoa da bai. Segurazki horregatik ezagutzen dugu bai. Eta hori nik garai hortan gaiak inkega ez nun ulertzen, nik ikusten banun zen gurasoak igual jarrita zeukaten eta ez nun ezer ulertzen. Mierda. Ez nun nahi hori. Irumila bosteun egingo dut berriro. Hori dire 7. Berriz ingo dut eta edukiko ditut 14. 14. Ba, 3 minutu behar izan ditut, ez? Junda etorri egiteko. Zuek jokua pasatu zutela, restos de alma ez dut nahi. Zuek jokua pasatu zutela, uste duzue ari naizela oso seguro las joaten. Bueno, hori ez da galdera. Askoari naiz tardatzen, jokua pasatzen, nahiago dut segurtasunez pasa dena. Osa, seguro eduki sartzen naizenean toki batera gaitasuna daukadala zonalde hori gaientzeko. Baina, pues, beste zuzeneko batzutan, euskal streameren zuzeneko batzutan ikusi dut jundirera gola, bum, bum, venga, beti berdinaren kontra, berdinaren kontra, berdinaren kontra, es como, pues igual, beste zonalde bat probatu. Dituzun gauzako betu. Eta batez ere ez hori ez, dauzkadan estadistikak igotzeko, pero azkenean edo laborantza pixkat, edo armako betu, edo ez dakit. Eta esan dugu, zakurren tokian zegoela. Eta itzuliko gara gure toki favoritora. Ni behintzat disfrutatzen ari naiz toki ezberdinetara itzuliz, pertsonaia hobetzeko eta guzti hori. Igual orain jokua ulertu dudalako edo.
Txakurra non zeuden, hemen? Hemen azpian entzuten dira, ez? Baina igual urrengoan daude txakurra. Sartau. Hemen. Hemen zakurrez beteta zegoen. Zakurrez beteta. Hemen ez. Osos, Maria da Jose. Txakurrak, La mala gente. Otro perno. Salte egon hemen ba. Salten hemen. Zen hemen, ez egon hemen nire zai hor iserita. Benetan, desagertu da. Ira ez du zur jokatzen izan, baina beste asko baina azkarrago egiten duzu aurrera, hala ere. Bolu. Ideia prestatuta jutea, baina... Zakit nola jetxi garuntza dena den, engainatu naute, ez dago... Horrez dago saltzailea. Eta nik ulertu dut saltzailea hortzegoela. Bosteun gezi eta egun senda belarrekin de trankizu da, hori ere egia da. Bueno, ba... zakit. Azken saiakera igual, eta hemen utziko dut. Hello, I'm Kip. Ez dakit non erosi itzazkedan horiek. Clementina, You have a heart of gold.
Eta 9.000 hauek, pues, pikutara jungo dira. 20.000 behar ditut zeratzeko. Así que... Azkeneko saiakera... Hau etzen. Zein zen? Goikoa ez? Hau. Azkeneko saiakera eta listo. Ui, ama. Argia piztuko dut. Ze pena, Batengatik ez dut akatzen. Ostras, sustako. Luego, linternas. Zetera ez aurrera. Ia erori naiz, berriro ere. 10.000 arima pikutara joango dira. Baina ez zaita xola, 3 minututan berreskuratzen dira. 3 minutu baino, 6. ¿Qué pasa, loco? Torre. Y se pira. ¡Hola! Nontzira, devorador hombres. Nor dago. ¿Qué pasa, loco? Hostia. Deika, ari, zatzaizkit.
Beste iritsi da, Bueno. Hemen utzikot. Eta hurrengoan, zakit. Behiratuko dut hobeto, turpentinas non dauden. Asko gastatu ditut eta. Takit. Jungo era. Hurrengo batean. Beste gauzatxoren bat saiatzera. Eta deitu digunari kaso egingo digu. Etzen spama. Hale ba, mila esker pasatzeagatik eta beste bat arte. Aio. Agur eta eskerrik asko.